Egon direla saio batzuk bereziagoak, gutxiak, bueno, badakizu gauzak hobeto edo okerrago ateratzen direla, orokorrean programa, bueno, serioa garela esan dezakegu, baina badakizu egunero bi orduko saio bat egiten duzunean, horrelakoak ere gertatzen direla Atera batzuetan. kontu. Hori ere esan zen. Honek teleskopioa prest daukat. Gasteizko zuzeneko seinalearekin goaz. Bueno, lainotuta. Oso lainotuta, bai. Gaur temperatura oso enpelak izan ditugu, barkatu, arnaz hartzen dudan. Ogaikarria denean, noski, dutxak piztu eta freskatzeko aukera ere badelako. Malkorra, segituan entzungo ditugu, erabiltzailean ahotsak, baina eske dutxa horren konbentzituta eta horren seguru sakatu duzu botoia. Une batez ere pentsatu dut burua sartuko zenula, baina eske dutxa horiek ere badaukate, horregatik, dutxa horiek ere badaukate fama. Amaikaketa bat, bihar arte. Eskerrik asko, Kaiero, gaur 8 orduan eta gora. 10:20, eskerrik asko Babarro. Eta bueltan da Dance Point Bizkaia, musika elektronikoko jaialdia. Iazko arrakastaren. Iazko arrakastaren ondoren gaur bigarren edizio aurkeztu dute. Eta ere ze parte hartze izan ote zuen da gakoetako bat. Bagaudeza? Bai. Sistema horretan txertatzeko. 19.000. Ze gertatzen izu, Sarasona? Txakurra etorri zaidala, txakurra. Ai, ama. Gaurko azeruari adi begiratzeko gaua izango da, eguzki sistemako 7 planetak alineaturik egongo mendira. Merkurio, Artizarra, Marte, Jupiter. Saturno, Urano eta Neptuno. Lehen bostak gure planetatik aixiago ikusial izango dira Urano eta Neptunorako berriz prismatiko astronomikoak beharko dira. Ze gai nagusi egon daitezkeen, ez da, bilkura horretan? Txon, Iñaki Esnal. Ofizialki, Barkatu Esnal. Gaur, lepotik jarri diolako besoa, boxek. Babarro kontatuko dit? Babarro, Carlos Mazolek aurrekontuak aurrera atera ditu. Kontatzen dizkiguten? Malkorra gauza bat, nik espero dut behintzat, egun honen kulpagatik, eta zuk atretzorako buelteka jarri dituzun gure lagunek, zorte txarrik ez izatea, eta ez bizi osorako soltero eroteko kondenarik ez izatea, ze dagoeneko gutxunez, dozena bat bolta esatera nindoa, baina 25 ere izango dira, ez, albistegia pixka luzotu egin zaigu, eta hor bueltak egin baldin badira. Ez dakitzen bat eman dituzten. Eta hor txaguntzeren bueltaka. Ai, ama. Negarrez nago, Marisak ero hilko dit. Ai, ama. Bueno, bada gure egun honen xarma.